Bueno, gaurko goiza pixka bat esplikatuko dizuet, hemen ditugu Eñaut eta Ibai, beraiek egingo digute, bueno, glaziarren eta inguruan hitz egingo digute, gero aurkeztuko ditut xeago. Programa ikusi baduzue, ondoren Lorea Flores genuen antolatua, baina konfinatua dago. Eta, bueno, ba hori ezin du etorri, eta, bueno, digitalki egiteko ere, ba, bueno, ez zeon, modurik ez dugu izan, eta beraz, bueno, ba, Lorea ezingo dugu entzun, bueno, besten baten izango da aukera, eta orduan ingo dugu, Eñaut eta Ibairen hitzaldia, kafe hartuko dugu, pixka bat, ohikoa 11 baino lehentxo, 10:30 inguruan, eta ondoren pasako gara, ba, lau ekimen tokiko, erreal, eta ja, jaitsiko gara, ez, atzo jaisten joan ginen, bai, ja, jaitsiko gara, bai, ezagutzera lau ekimen, ba, pixka bat, krisi klimatikoari bere txikian, baina bere lekuan aurre egiteko moduak direnak, eta guztiontzat, baliagarri izango dena ezagutzea, ezta? Beraz, bueno, ba, hemen ditugu, Eñaut Izagirre eta Ibai Rico. Ibai Rico glaziologoa da eta Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle geografia sailean, eta Eñaut Izagirre, doktoregai geologia sailean, Euskal Herriko Unibertsitatean baita ere, eta, ikerlari doktoregaia eta ikerlari baita ere, BC3, erakundean, atzo baziren kide batzuk, eta bueno, Euskal, krisi klimatikoaren ikerguneko, ikerlari gonbidatua. Dozena bat urte elkarrekin ikertzen, glaziarren inguruan. Beraz, elkar ondo ezagutzen dira eta asko sakondu dute gai honetan. Eta, bueno, Pirinioetan asko ikertu dute, baina baita ere ibili dira Patagonian eta pixka bat, muturreko planetaren muturreko lekuetan, fenomeno hori ikertzen. Krisi klimatikoarekin, bueno, ze gertatzen ari den glaziarrekin eta krisi klimatikoak ze eragin duen esplikatuko digute, eta baita ere desagerpen horrek nola eragiten, digun, ezta? Ibairi irakurri nion ez dala hainbeste nolabait, adibidez Patagonian gertatzen ari dena, bomba, errelojeria bomba baten gisakoa dala, ez? Glaziarren desagerpen hori eta horrek ze eragin izango duen. Bueno, beraz, beraiei emango diet hitza, klima aldaketa glaziarren ikuspegitik. Ia asko izango dugu hemen ere ikasteko. Bueno, ba, eskerrik asko guztioi gaur goizean hain goiz etortzeagatik hona eta, bueno, ba, Loreak azaldu duen moduan, ba, egingo dugu holako hitzaldi nahiko orokor bat, ba, bueno, ba, klimaren larrialdiaren, ikuspuntu honengatik, ba, ea glaziarrak, ba, zelako, bueno, ba, zelako atzerakada izaten ari duten eta zelako inpaktuak ere izaten ari dituzten, ba, mundu mailan. Orduan, orokorrean gure ikuspuntua izango da nahiko globala, baina gero joango gara jaisten ere, ba, hainbat adibideetara, ba, Patagonian edo Groenlandian edo adibidez Pirinioetako, glaziarrei buruz ere hitz egingo dugu. Orduan, ba, bueno, hasiko gara ere, saiatuko gara ere, ba, kontzeptu orokor batzuk, azaltzen, ba, glaziarrei buruz, klimari buruz, iraganeko klimari buruz, eta, bueno, ba, galderak baldin badituzue, ba, oso importante bada bota, eta bestela, ba, utziko dugu tartea ere amaieran, ba, zuek galderak, botatzeko. Bale? Beraz, ba, bueno, ba, eskerrik asko eta, ba, emango digu pixka bat hasiera. Bai, hori da, eta azkenean pixkat, ba, beste bi galdera horiei erantzuna eman nahian, ez? Ba, nondik gatozen, edo zer dan dakiguna, zer dan benetan ebidentziak erakusten digutena, eta nora goazen hortan, ba, beti ere zalantzak baldin badaude ere, ba, pixkat bidea zein izan daitekeen, ezagutzera eman nahi dizuegu, ez? Beti hasten dugu hitzaldi hau, ba, uretik, ez? Azkenean glaziarrak izotza dian bezala, izoztutako ura da, eta gure planeta zerbait baldin bada urez osatutako planeta bada, ezta? Dana dakigu, ur horren 97% ur gazia dala, eta zati oso txiki bat benetan, ur gezetan aurkitzen dugula, ez? Eta gainera ur geze horren, sailkapentxo bat egingo bagenu, eta ur edalontzi handi batean jarri gure planetan daukagun ur gez guztia, ba, zati handi bat, ia hiru laurden, glaziarretan gordetako ura da, ez? Eta glaziarretan esaten dugunean, ez da glaziarrak ikusten ditugun glaziarra bakarrik, baizik kriosferako, eta kriosferaz hitz egingo dugu gaur, kriosferako beste hainbat elementutan ere bai. Gero badago beste zati handi bat, ehuneko 20, ehuneko 22 ingurua, lurrazpiko uretan batzen dana, eta normalean guk ikusi ere ez duguna egiten, baina gero gure, ibai sistemetan eta agertzen dan hori, eta gu bisualki, hemen, izan daiteke hemengo errekan edota lakuetan edo dana halakoa, ikusten duguna oso zati txiki bada, ez? Ur gez horren, sailkapen hortan. Claro, gainera ur hau ziklo baten parte da, eta ziklo baten parte izate hortan, esaterako glaziarretan gordetzen dan ur hori, ur horrek, egonaldi denbora zehatz bat dauka, ez? Eta egonaldi denbora hori nahiko handia izaten da, milaka urte izaten dira glaziarretan gordeta egon daitekeen ur hori askatzeko behar izaten dana, ez? Eta horregatik askotan gustatzen zaigu esatea, gaur egun gure sistema klimatikoan dauzkagun esfera ezagun hauetan, ez? Lau esfera ezagun hauetan, bosgarren bat ere faltako litzakela, ez? Nolabait kriosfera edo glaziarrak eta izotza batzen dituen esfera hori. Azkenean egonaldi denborak ere ezberdinak dialako, hau da, glaziar bat urtzen bada, hemendik urte gutxitara ez dugu berri bat izango, baizik horrek, nolabait beste, baldintza klimatiko batzuk beharko ditu eta urte dexente beharko dira, berriz ere glaziar bat, onera ekartzeko, ez? Horregatik kriosfera hitza, eta gaur kriosferaz, ezagutuko duzue, bueno, saiatuko gara kriosfera hona ekartzen. Ez? Zer da kriosfera? <laughs> Hori da. Bueno, orduan zer da kriosfera? Zer izan daiteke? Norbaitek badaki? Bueno, eremu izoztuak, ez? Lurraren eremu izoztu guzti hori. Orduan, glaziarrei buruz printzipioz gehiago hitz egingo dugu, baina ez dira bakarrik, glaziarrak, bale? Bai, bada ere, adibidez, elurra bera ere, nahiz eta, urtaroko elurra izan, kriosferaren parte da, baita ere itsaso izoztua, baita ere lurzoru izoztuak, gainetik hitz egingo dugu permafrostari buruz, oso interesgarria da, baina, pixka gainetik hitz egingo dugu, eta gero glaziar mota ezberdinak, izan daitezke izotz kontinentalak, mendiko glaziarrak, guzti horiei buruz ere hitz egingo dugu gaur, ez? Orduan, fijatzen baldin bazarete, izoztutako eremu guzti horiek dira, eta adibidez, penintsula mailan ere, nahiz eta pentsatu, kriosfera egongo da bakarrik poloetan, Artikoan, Alpeetan edo Himalaian, ez. Baita ere kriosfera daukagu, adibidez, urtaroko elur horretan, hau da, adibidez, Filomena, aurreko neguko, eventu hori gertatu zenean, begira nola zegoen, penintsula estalita, ez, elurrez, eta gero, hitz egingo dugu Pirinioetako glaziar horiei buruz ere, hor ere kriosfera badago, eta lurzoru izoztuak ere baditugu, penintsula mailan, ez? Orduan, ikusten duzuenez, badago kriosfera ere gure eremutik hurbil. Eta, hitz egin dezakegu, iraganean hemen egon den kriosferari buruz, adibidez, Aralarren ere glaziazioetan, glaziar bat egon zen, eta, oso hurbil, glaziarrak bagenituen, ez? Glaziar handiagoak. Bale, itsasoko izotzari buruz hitz egin dugu, eta, animazio honekin, pixkat ikusten da ere nola joan den aldatzen 1980ko urtetik honaino izugarrizko ehuneko 40aren, azaleraren gutxi, edo txiki, txikiera edo, murrizketa eman da, ez? Baina hori ere nahiz eta glaziar bat ez izan, gogoratu itsasoa berez itsaso izoztua, itsaso izoztua dela, ez da elurra pilatzen dela, izotzean bihurtzen dela eta glaziar bat horren fluxua esaten duela, gero hitz egingo dugu horri buruz, baina, itsasoko izotza ere kriosferaren parte importante da, eta gainera baditu ere, eraginak kliman. Ze pentsatu ere, itsaso hori adibidez oso argi ikusten da, ez? Izoztuta dagoenean, imaginatu albedoa handitzen dela, ez? Erreflexioa edo lurrera datortzen energiaren, islada hori handitzen dela, baina, itsasoa murrizten den heinean, pentsatu, erreflexio edo islada hori gutxitu egiten dela, ez? Eta bero gehiago edo energia gehiago sartzen da lurraren sisteman. Hori da adibidez gaur egun gertatzen ari dena, ez? Horregatik ere hitz egiten da Artikoko amplifikazio termikoari buruz, ez? Hor ematen dira hainbat prozesu. Baina, pixka gainetik ikusteko kriosferaren prozesu batzuk. Permafrosta ere, norbaitek badaki hau zer den? Bueno, esan dut lehen, ez? Baina, bueno, lurzoru izoztuak, ez? Izoztutako lurzorua da, kondizio termiko bat da, baldintza termiko bat da, eta importantea da, fijatzen baldin bazarete, ipar hemisferioaren 25%, pasada bat da, 25% permafrostez estalita dago. Bale, permafrost maila ezberdinak daude, kontinua, ez kontinua, baina pentsatu kostaldearen zati oso handi bat permafrosta dela, eta degradatzen ari den heinean kostalde hori, afektatua izaten da. Eta baita ere, bertako azpiegiturak, etxeak, oleoduktoak, arrisku naturalak aldatzen ari dira. Ipar hemisferioko, baita hego hemisferioan ere, baina permafrost hori degradatuta izaten ari delako. Eta permafrosta ere, bada ere, zuk esan duzun lehen bomba de relojeria, pixkat ideia hori, bada ere, zergatik permafrostak gordetzen duelako metano edo, negutegi efektuko gas, kopuru importante bat. Bale? Materia organikoa pilatuta egon da hainbat urtetan zehar, eta hor pentsatu, ia negutegi efektuko, atmosferan dagoen negutegi efektuko gasen bikoitza badagoela gordeta, permafrost moduan lurrazpian. Orduan, hori ere bada, retroalimentación positiva edo deitzen den, efektu bat, ez? Temperatura igotzen den heinean, gas horiek askatzeko, probabilitate altuagoa egon daiteke. Orduan badago hor ere galdera handi bat, ez? Zenbat gas botako duten permafrost inguru hauek gure, atmosferara, ez? Eta gero, pixkat orokorrean hitz egingo dugu, gehien bat bi glaziar mota handiei buruz, ez? Izotz kontinentalak eta gero mendiko glaziarrak, bale? Geratu zaitezte pixkat honekin, ze hitz egingo dugu nahiko orokorrean bi sailkapen handi, hauei buruz, izotz kontinentalak eta mendiko glaziarrak. Eta orduan, izotz kontinental hauen barruan bi famatuenak zeintzuk dira? Bata da hau, Antartika, eta bestea zein izan daiteke? G. Gro, Groenlandia, ez? Ez? Orduan, Antartika, handiena da kontinente izoztua, ez da? Bertan, ur gezaren, Eñautek azaldu duen ehuneko oso, proportzio altu hori gorde egiten da, eta izotzaren ehuneko laurogeita hamarraren, munduko ehuneko laurogeita hamarraren izotza bertan, kokatu egiten da, ez? Orokorrean estabilitate handiko kontinentea da, inertziak oso motelak dira, ez? Oso handia delako, izugarrizko hotza egiten du, baina fijatzen baldin bazarete, gainera, ekialdeko eta mendebaldeko Antartikaren artean ezberdintasun handia daude. Orokorrean ekialdeko Antartika askoz, estableagoa da, inertzia, termiko eta temporalak motelagoak dira, baina mendebaldeko Antartika, fijatzen baldin bazarete hemen, urtze kopurua altuagoa da. Eta hau da Antartikan ere, urtzen ari den eremu importanteena eta azkartasun handiarekin. Hau ere esan daiteke beste bomba de relojeria bat dela, bale? Pentsatu hemen, munduko, izotzaren proportzio handi bat dagoela eta orain hasten hasi egin dela urtzen, bale? Orduan, hitz egin dezakegu honi buruz gehiago, baina, pixkat kokatzearren izotz edo glaziar mota handienak, izotz kontinentalak, eta pixkat beste izotz kontinental mota izango litzateke Groenlandian, edo zu Bai, honekin? Groenlandian inguruan, kontuan izan, Antartika 14 milioi kilometro karratuko kontinente bat dala, eta aldiz Groenlandia, gaur egun gure planetan dagoen uharterik handiena 1,7 milioi kilometro karratuko uharte bat dala, ez? Eta zati handi batean, ia ehuneko laurogeian izoztuta dago, izotz kontinental handi bat dauka, puntu batzutan ia 3 kilometroko lodiera izan dezakena goi eremuan, eta hemen ere ikusten ari geana da pixkat Antartikatik ezberdinduz, lurrazaleko urtzea gero eta altueran goraka ari dala egiten. Hau da, lehen kostaldean bakarrik ematen zan hori, gero eta gorago ari dala, altueran gorago ari dala egiten, Antartika, o Groenlandia barkatu, erdialderantz. Eta claro, horrek eragin zuzena dauzka, atzera elikadura horietan, ez? Bertan dagoen elurra eta izotza gero eta gorago urtzen bada eta ur likidoa agertzen bazaigu esaterako lurrazalean, horrek, xurgapen handiago izango du, energia gehiago xurgatuko du eta inguruko elur eta izotza gehiago, urtuko da. Gainera, badaude ere, biologikoki sortzen dian, algak, mikrobioak eta abar, eta horiek ere amplifikatu dezakete Groenlandiako urtzea, eta hortaz, gaur egun Groenlandia itsas mailaren igoeran eragiten ari da eraginik handiena, ia 25% inguruko itsas mailaren igoera ari da sortzen. Eta hortaz hitz egingo dugu beranduago, baina kontuan izan dezazuen erantzuna ez dela erreza eta atzera elikadura asko daudela beraien artean jokoan, batzuk amplifikatuko dute seinalea edo nolabait urtzearen eragina, eta beste batzuk izan daitezke, minimizatu dezaketenak, ez? Baina kasu hontan, Groenlandian adibidez, ikusten da, datozen urteetan eta klima aldaketaren joerek hala jarraitzen badute, seguraski asko entzungo dan uharte baten inguruan arituko gehala. Esan duten bezala, badia adibidez, izan daiteke hauts naturala, Saharatik edo iritsi daitekena, baina baita ere badago, gizakia sortutako hautsa, ez? Esaten dan hori black carbon edo yin hori, eta horrek sortu ditzake kriokonita izeneko kristalak, eta hauek daude erreakzio kimikoak sortzen bertan, eta nolabait ilunagoa dan azalera bat sortzen dizute azalean, eta hortaz, eguzkiaren energia islatu baino gehiago xurgatzen dute, eta horrek, amplifikatzen du, esandako eragin hau, ez? Eta behin bi izotz kontinental hauek bisitatuta, nolabait geldituko ginake danontzat ezagunagoak dian mendiko glaziarretan, ez? Gure goi mendietan eta inguru azpipolarretan dauden, izotz kasko eta izotz eremu eta mendiko glaziarren inguruan hitz egingo genuke, ez? Ikusten duzue azalera oso oso handia daukatela, kopuruan ez dira hainbeste, 250.000 bat glaziar izan daitezke, baina bai ikusten dena da, hauek ere, jada urtzen ari direla, eta itsas mailaren igoeran ere eragin zuzena daukatela, 20% inguru, eta ikusten dian eraginak, joango gara aztertzen hitzaldi honetan. Bai, orduan, Eñaut esan duen bezala, gogoratu hori pixkat, Groenlandia, Antartika, izotz kontinentalak, eta gero beste glaziar guztiak dira mendiko glaziar hauek, ez? Patagonia, Alaska, Alpeak, bale? Eta orduan ikusten duzue orain arte, itsasoaren mailaren 20% aportatu egin dute, orain arte izan dira pixkat aportatzaile edo kontributzaile importanteenak, eta orain ja Groenlandia hasi da pixkat izaten paper garrantzitsuena daukana, ez? Groenlandia ja aurrera pausoa hartu du eta azkarrago urtzen da Groenlandia mendiko glaziar guztiak baino urtero. Orduan, hori gertatu da azkenengo 5 urteetan, bale? Orduan, horregatik Groenlandia eta gero Antartida agian hurrengo hamarkadetan seguraski izango du ere paper oso importantea, ez? Tamaina txikiko glaziarren kontua ipini dugu hemen, ze berez tamaina txikiko glaziarrak deitzen dira, 0,5 kilometro karratu baino gutxiago duten glaziarrak, 50 hektarea edo, eta hor adibidez sartzen dira ere Pirinioetako glaziarrak, bale? Berez oso txikiak dira, baina oso importanteak dira ere paisaian eta kopuruan ere eta beste hainbat kontuekin, ez? Baina, gero hitz egingo dugu gehiago Pirinioetako glaziarrei buruz, ez? Orduan, mendiko glaziar hauek gutxi gora behera urtero, urtzen ari dira, 200 gigatonelada. Norbaitek badaki zer den gigatonelada bat? Una pasada. Asko, bai, asko Kilometro kubiko karratura elebatuta, ez? Azkenean, kilometro karratu bat, gehi kilometro bat goraka, Hori da. kubo bat. Bueno, pixkat hobeto ulertzeko eta guztiok joten gara batzutan edo joan zarete igerilekura, baina badira 400.000, igerileku olimpiko, bale? Edo bertan sartu daitekeen ura, nolabait, ideia izan dezazuen. Izan dezakezuen. Orduan, hori da pixkat 200 bat edo, galtzen dira, urtero mendiko glaziarretan, eta ja, pentsatu adibidez Groenlandia ja heltzen ari dela 400 gigatoneletara, eta oraindik Antartida badagoela 125, 150. Orduan, pixkat ideia bat, zenbaki gehiegi esan gabe, baina pixka bat ideia bat izateko, ez? Gero mendiko glaziarretan, badaude mota ezberdinak E I S B-ko partean ikusten duzue mendiko glaziar txikiak, ez? Adibidez Pirinioetakoak bezala, asko kopuruan, baina berez espazialki edo azaleran nahiko txikiak direnak, edo batzuk amaitzen dira, mendiko glaziar hauek amaitzen dira lakuetan, edo itsasoetan, adibidez Alaska eta Patagonian bezala, ez? Itsasoan amaitzen dutenak, eta hor ere dinamika konplexuak sortzen dira itsasoarekin eta itsasoaren temperaturarekin. Eta gero badaude ere, mendiko glaziar, aldapa handiagoa dutenak, adibidez Norvegian edo Alpetan topatzen ditugunak, ez? Baina guzti hauek orokorrean, latitude ertainetan kokatzen dira asko, eta pentsatu, ba hori, itsasotik nahiko hurbil eta temperaturarekin lotura handia dutenak, ez? Pentsatu, bueno, ba, glaziar hauen urtze eremuak asko jaisten direlakotan, eta orduan temperaturaren igoera txiki bat, importantzia edo efektu handia izan dezaketela, barkatu, glaziar hauen dinamikan. Bai, eta igual galdera ere izango litzake zer dan glaziar bat ze ari gea glaziarren inguruan berbetan, da igual ez dakigu oso ondo zer dan glaziar bat, edo ikusi dugu, baina ez dugu ulertzen, ez? Eta esango genuke, ba, izotzezko errekak diala, azkenean erreka bezala mugitzen dira, baina denbora eskala ezberdin batian, ez? Hemen egon gera adibidez Alpetako glaziarrei luzenari begira egun oso bat, eta ikusten duzuen bezala esango didazue ez, eske hori ez da mugitu, baina eske egun berean behe eremura joango bagina, ablazio gunera edo benetan urtzea ematen den eremura, ba, ikusten duzue baietz, glaziar hauek mugitzen diala, dinamika bat daukatela, nolabait fluxu bat beraka egiten ari dialako, grietak edo pitzadurak zabaltzen dira, arrokak garraiatzen dira. Imaginatu hau azken glaziazioan izugarrizko glaziar puska bat haran hauetan bulldozer lana egiten, gure paisai guztiak eraldatzen edo goi-mendiko paisai gehienak eraldatzen, edota poloetara joaten bagera, non klima hotzagoa dan, elurra egiten dun eta izotza bermatzen dan itsas mailaraino, ba, glaziar hauek dinamikak areagotzen dituzten, gainera itsasoarekin kontaktuan jarrita, eragin zuzena daukatelako, ez? Edota Patagonian, non erdibideko inguru batean gauden, da izan ditzazkegun glaziarrak, ba, Pirinioetakoak bezalakoak, zirkuetan eta kokatuta, edota izotz zelai handiak, ba, nolabait glaziar handi potente batzuk ematen dituztenak, ba, bai fiordoetarantz, lakuetara, eta horrelako ingurune batean. Beraz, hola, mosaiko nahiko berezia, ez? Eta adibidez Europara ekarrita kontu guztia, ba, Europa ere oso dibertsoa da glaziarrei dagokionez. Adibidez, badauzkagu izotz kasko handiak, eta hor dago Vatnajökull adibidez, Islandian, 8.000 kilometro karratuko izotz azalera bat. Gero ere badaude izotz eremu txiki batzuk, bai komentatu daban bezala, Norvegian adibidez, non gainera gero penditza ere dexente daukaten, ba, B eremuetara iristeko. Badira ere Alpetako glaziarrak edo Bailarako glaziar bezala ezagutzen dian hauek, esaterako Aletsch glaziarra, Suitzako Alpeetan, eta gero ba, glaziar txikiagoak, ba, zirku askotan kokatzen dianak, ba, esaterako gaur egun Pirinioetan aurkitu ditzazkegun azken hauek, ez? Eta ba, azken Pirinioetako glaziarren inguruan ere hitz egingo dugu amaiera aldera. Zergatik dira esanguratsuak edo zergatik ikertu nahi ditugu glaziarrak? Bueno, ba, lehendabizi seguraski ur erreserba bat suposatzen dutelako, ez? Hori hasieran komentatu dugu. Baina, claro, ur erreserba dian hori argudiatzeko beti ere jakin behar dugu nun gauden. Zeren Pirinioetako glaziarrak ez dira ur erreserba bat, baina esaterako hirugarren polora joango bagina, eta hirugarren poloa azkenean da Antartika eta Groenlandiatik kanpo glaziarrik gehien dagon eremua, Himalaya, Karakorum eta inguru hori, ba bertan komunitate asko bizi dira glaziarrek ematen duten uretatik, ez? Eta hor badago ur zutabeen kontua, ez? Water towers esaten dana ingelesez, non ia 1.9 bilioi pertsona, hau da gure biztanleriaren, munduko biztanleriaren %20 baino gehiago, ba, nolabait glaziar eremuetatik datorren uretatik bizi dana, ez? Eta seguraski kopuru handi batek ere hori ez daki, ze azkenean bizi dira, ba, esan dugun, Indo ibaiaren arroan behealdean, baina nolabait glaziar horiek badaukate eragina arro guzti horretan, ez? Aldiz, Patagonian, fiordoetara iristen dian glaziarrek, ba, ez daukate inongo eraginik, ez? Ur hori zuzenean, itsasora dijoa eta ezin da, eta ez da erabilgarria, ez? Baina nolabait itsas mailaren igoeran, ba, eragin zuzena ere izango dute, ez? Eta gero, ba, egongo litzake, ba, pixkat zer dan glaziarren ondarea, edo Bai, gero glaziarrak pentsatu, bueno, paisaiaren parte direla, askotan elementu ikonikoak direla, eta bueno, horrekin lotuta, ba, turismoaren industria ere, ba, horrekin lotuta dagoela, ez? Eta, bueno, ba, diru asko mugitzen duen industria badagoela, eta gainera, industriaz edo turismoaz aparte, badira ere, ba, ondare kulturala, bai mendizaletasunean, bai historikoki, ba, adibidez, morrenak eta deposituak uzten dituztelako, eta hor informazio paleoambiental eta zientifikoa dagoelako, eta, adibidez baita ere, arroka glaziarrak eta hainbat Prozesu, eta baita ere, inkluso erliebea, bueno, ba, modelatzen dutelako. Adibidez, baldin bagoaz, ba, Gabarniko zirkura, ba, azkenean glaziazio batean eragindako, edo hainbat glaziazioetan eragindako erliebea badelako, ez? Eta orain ja ez daude ia glaziarrek Gabarniko zirkuan, baina erliebea dago glaziar prozesuekin lotuta, ez? Orduan hor badago ondare kultural eta kultural importante bat. Eta adibidez, orain hitz egiten da ere last opportunity edo last chance tourism bezala, zera da, adibidez glaziar batzuk ikusteko azken aukera. Adibidez, Pirinioetako glaziarrak desagertuko dira seguraski, ba, hurrengo hamarkadetan, eta beste hainbat glaziar munduan ere, ez guztiak jakina, baina glaziar batzuk da, orain, badaukagu aukera hori, galdu baino lehen, baina glaziar horiek edo ondare hori ikusteko aukera. Gero ez dugu izango aukera hori, ez? Eta bakarrik argazkietan izango ditugu, ez? Eta gero, bueno, ba, inpaktuak dituzte ere, bai, adibidez, mendizaletasun bideetan, Alpeetan, Pirinioetan eta beste hainbat mendikateetan, glaziarren atzerakada ere hor, ba, dago oso lotuta, ba, mendizaletasunarekin zuzenean teknikoki ematen ari diren aldaketekin, ze mendi asko, bueno, ba, zailagoak izaten ari dira, glaziarren atzerakada horretan, ba, zailtasunak handitzen direlako, ez? Eta baita ere, inkluso, bueno, ba, hainbat kulturetan, adibidez, hau da, bera, pare bat urte egon ginen Peruko Pariacaca mendikatean, eta ikusi genuen gainera zuzenean nola bertakoek, ba, egiten zuten, ba, pixkat beraien jainkoak, ba, bazeuden lotuta Pariacaca mendiarekin eta bertako glaziarrekin, ez? Orduan hor badaude ere, ba, lotura kultural, handiak eta horiek ere, ba, aldaketak, izaten ari dituzte, ez? Edo zu jarraitu nekin. Bai, eta bueno, azkenean ere, badaudela, glaziar ingurune askotan edo glaziar horietatik gertu dauden ekosistema askok behar dutela glaziar horietako ura, ba, erregulatzaile bezala, ba, bertako, ekosistema mantendu daitezen, ez? Esaterako, goimendiko edo Andetako goimendiko paramo izena hartzen duten inguru horietan, bertan dagoen biodibertsitate guztiak lotura zuzena daukala glaziarrekin esaterako. Edota Patagoniara ekarrita edo beste hainbat ingurune azpipolarretara, ba, bertan dauden, edo glaziarrek sortutako sedimentuen ostean, ba, adibidez zoikatza, sortzeko aukerak, horri lotuta daudela, ez? Eta zoikatza adibidez, ba, nahiko interesgarria da ur iturri erregulatzaile bezala, ez? Badiala ere lakuak, glaziarren gainean sortzen dianak, eta azkenean ur likidoa, bizitza dan bezala, horrek, nolabait kate trofikoaren hasiera bat, sortzen dula, ez? Ba, adibidez Patagonian badia halako intsektu batzuk, hegalariak ez dianak, baina glaziar ezberdinetan agertzen dianak, edota adibidez, Ipar Amerikan, halako, ice worm izena daukaten, larba moduko batzuk, eta horiek, ba, txoriei jana, suposatzen diete, ez? Zeren pilaka agertzen dira glaziarren gainean, eta, bueno, ba, horiek ere kontuan izateko. Gero glaziarrak ere ezaguna dira, ba, arriskua sortu ditzazketelako, ez? Esaterako azken, urteetan oso ezaguna da glaziarrek atzera egin ahala, bai, ez, lakuak utzi ditzazkete, bai, izotzak, pilatuta, edo izotza berak presa lana eginda, edo eta baita ere, morrene glaziarren atzera egitean, morrenaren eta glaziar aurreraldearen artean lakuak sortu daitezkelako, ez? Baina, claro, morrena horiek ez daukate inongo klasifikaziorik, bertan utzita izan dira glaziarrengatik, eta hortaz ur volumena handitzen dijoan heinean, presioa handitzen da, eta bat batean morrena hori apurtu, eztanda egin, eta bat bateko uholdea sortu daitezke, ez? Esaterako Perun izan dira horrelako arriskuak, milaka hildako ere eman dituztenak, eta adibidez Himalaian daude orain, laku pila bat sortzen, Patagonian ere badia kasu batzuk. Islandiara eraman da, sumendi batan, uharte batean gaude, glaziar dexente dago sumendien gainean, eta hor ere badaude elkarrekintza batzuk, non ur likidoa sortu daitekeen, lakua sortu daitezkeen, sumendien azpian, eta bat bateko uholdeak eman, Jökulhlaup izena hartzen duten uholde nahiko ezagunak, eta bueno, ba, herrialde hortan adibidez oso, ezagunak eta asko ematen dan prozesu bat da, ez? Eta gero beste arrisku bat, ba, izan daiteke nabigazioari lotutako arrisku bat, Titanic adibidez iceberg batek bota zun, baina baita ere nik hemen arrisku zuzen bat ikusten dut, Groenlandiatik atatzen dian izotzak kontinentetik datoz, edo uhartetik. Eta izotz hori urtzen dan heinean, ba, azkenean itsas mailaren, igoeran ere eragin zuzena izango du, ez? Eta bueno, ba, pixkat kontuan izateko, Bueno, gai konplexua dala eta eraginak mordoska, ez? Bai, gero pentsatu ere beste, bueno, esanguratsuak dira edo beste inpaktu importante bat da itsas mailaren igoera, ez? Pentsatu naturalki, bueno, ba, glaziazioetan eta interglaziarretan itsasoa gora eta behera egiten duela, ba, kontinenteetan dagoen izotzaren bolumenaren arabera, hau da, zenbat eta izotz gehiago urtu kontinenteetatik itsasora, ba, itsaso maila hori igoko da, ez? Eta, bueno, orain interesgarriena da temperaturaren igoera oso azkarra izaten ari dela eta glaziarren urtzea oso azkarra izaten ari dela, eta gaur egun konparatzen baldin badugu iraganeko klima eta temperaturari buruz eta itsasoaren mailaren igoerarekin aurreko beste, momentu batzuetan eman dena, ba, gaur egun ikusten dena erritmoa oso bizia dela. Hau da, 1950 edo azkenengo mendean ia jadanik 25 zentimetro igo egin da, baina pentsatu I P C C-aren azkenengo predikzioak erakusten dutela, ba, 2100 urterako seguraski metro bat igo daitekela, itsasoaren mailaren, bueno, bataz bestekoa mundu mailan, ez? Metro bat ez du asko ematen, baina bada. Pentsatu adibidez Bangladeseko eremuan bizi direla milioika pertsona eta gainera justu daudela hor itsasoaren mailaren inkluso azpian, edo Polinesiako, irletan, baina baita ere hemengo, bueno, izan zenuten atzo txarla bat, ez, honi buruz ere, itsasoaren mailari buruz. Bueno, ba, guk glaziarrekin lotzen dugu, baina, incluso euskal kostaldean, nahiz eta malkartsua izan, badaude, bueno, ba, irekiera batzuk, adibidez Donostin, Bilbon, Zarautzen, Bermeon eta bar, non itsasoaren mailaren igoera honek, inpaktuak, izango ditu, gehien bat muturreko eventu bat gertatzen denean, ez? Ez da bakarrik igoera, baizik eta da olatuak, bada muturreko eventua, bada marea astronomikoa eta bar, eta guzti hori batu egiten denean, ba, bueno, kalteak handitu daitezke, ez? Orduan, ba, bueno, beste, ba, beste, bueno, elementu edo arrazoi importante bat, ez? Eta, bueno, zergatik dira esanguratsuak ere, ba, bueno, aldaketa klimatikoaren adierazleak edo erregistro bat suposatzen dutelako, ez? Pentsatu izotzean, baita ere beste, bueno, ba, naturaren proxy batzuetan, baina izotzean badagoela iraganeko klima eta, inguruneari buruzko informazio pilo bat, eta adibidez Antartikan eta Groenlandian eta baita ere Pirinioetan ere, ba, zulatu ditzakegu glaziarrak eta, bueno, ba, negu horietan eta uda horietan pilatutako, elurratik, izotz horretatik, ba, informazio, ambientala atera daitezke, eta adibidez, atzera bota dezakegu kliman, fijatzen baldin bazirate, hauek dira azkenengo 800.000 urteak, bale? Eta atzera bota dezakegu kliman, eta ikusi dezakegu non eman diren, ba, eremu edo momentu beroak eta momentu hotzagoak, hau da, interglaziarrak eta glaziazioak, ez? Eta horrela, importantea da, fijatzen baldin bazarete, ba hori, azkenengo adibidez, bueno, ba, 400.000 urteetan edo kuaternarioaren zati batean, fijatzen baldin bazarete, ba, daukagu sekuentzia bat, bale? Hau dago ziklo astronomikoekin lotuta eta ez gara gehiegi sartuko, baina, klimaren aldaketa natural hauek, glaziazioak eta interglaziarrak, bueno, ba, guretzat importantea dara ere iragan hori ezagutzea gaur egungo momentua hobeto ezagutzeko, bale? Ez gara sartuko paleoklimatologia klase bat ematera, baina bai, ba, gogoratu, ba, izotzatik, ba, informazio paleoklimatiko asko lortu dezakegula. Eta zer dakigu? Adibidez, ba, gure momentu klimatiko hau kontestualizatzeko, badakigu, adibidez, orain dela ez asko, 20-25 mila urte, azken glaziazioaren momentu hotzenean geundela, eta gure paisaia eta gure eremua oso ezberdina zela, ez? Pixkat buelta emateko guztiari, baina pentsatu, ba, adibidez, Europa eta Norteamerika gehiena, ba, izotz mantu handiz estalita zegoela, eta izotz guzti hori zer eragiten zuen, ba, pentsatu itsasoaren mailaren bataz bestekoa zela 120 metru beherago zegoela itsasoa. Orduan pentsatu zenbateko trasbasea egon zen, ez, itsasotik kontinenteetara gehien bat lurraren temperaturaren bataz besteko temperatura 7 gradu baxuagoa zelako. Eta adibidez, urrutira joan gabe, Pirinioetan geneukan holako izotz zelai bat. Grisez dagoen guztia izotza zegoen, izotza zen Pirinioetan, seguraski ezagutzen dituzue Pirinioak, ez? Baina pentsatu Belaguatik ia Carliteraino,. Jarraia zen izotz zelai bat geneukala. Esan dezakegu, bueno, ba, bataz besteko edo espesoreak, ba, ia 1000 metrotara heltzen zirela, eta adibidez hau da Juneau Alaskan ateratako argazki bat, eta oso antzerakoa izango litzatekeen paisai bat izan genuke Pirinioetan orain dela bakarrik 20.000 urte, 20.000 urte ez da ezer, geologikoki, eta gu, bueno, ja, espezien moduan hemendik geunden, ez? Orduan, pentsatu ere, bueno, klimak eta glaziarrak ere erlazio horretan bere variabilitate naturala daukala, ez? Daukatela. Interesgarriena da ikustea oraingo krisi klimatikoa, pixkat esanguratsuena da oso azkarra dela, ez? Ziklo orokorrean iraganeko ziklo horiek baino, azkarragoa, ez? Baina, bueno, aurreko glaziazioetan, ba, pentsatu, bueno, gaur egun, glaziarrak eta izotza lurrazalaren 10% bat, estaltzen baldin badute, ba, iraganean inkluso lurraren ehuneko heren bat, edo heren bat, estaltzen zutela, ez? Eta gero, ba, pixkat, bueno, ba, kontzeptu batzuk ikustearren, baina ja hurbilago sartzen baldin bagara, gogoratu orain dela 20.000 urte oraindik geundela glaziazioan, bale? Eta gutxi gora behera, orain dela 10.000 urte, bale, pixka kokatzeko, hasi ginen ja sartzen interglaziar honetan. Orain gaude, naturalki, edo lurraren historia kontutan hartuz, gaude momentu interglaziar batean, momentu bero batean. Horren gainean gu gaude gehiago, klima geroz eta gehiago berotzen, ez? Baina, momentu interglaziar hori hasi zen gutxi gora behera orain dela 10.000 urte, ez? Baina berez bitxia da, ze horren barruan ere oszilazioak egon dira. Ez da sartzen garela interglaziarrean eta ja horrela temperatura, ez? Beroagoa da glaziazioan baino, baina hor ere oszilazio termikoak badaude. Eta adibidez, bat nahiko ezaguna da izotz garai txikia, la pequeña del hielo agian ezagutzen duzue, eta hor, ba, hemen eman zen, ba, oszilazio gradu bateko, gradu bat, bi bateko, ba, oszilazio, temperaturaren oszilazio hori mundu mailan. Eta hau historikoa izan da. Osea, pentsatu adibidez interesgarria da, ze hori eman zen hemeretzi, hamazazpigarren, hamasei, hamazazpigarren mendetik hemeretzigarren menderaino, eta zati horretan, edo epe horretan, incluso glaziarrak aurreratu egin zuten pixka bat, bale? Eta horren evidentzia historikoak badaude, edo baita ere, ba, uzten evidentziak, eta abar. Orduan interesgarria da, ze glaziar asko, incluso Pirinioetakoak ere, esan daiteke partzialki izotz garai txikiaren, ondare bat direla, ez? Asko, ez guztiak, baina badira, ez? Eta orduan, ba, ikusten ditugu, ba, pixkat, bueno, ba, paisai hauek, ez? 1900 urtearen hasierakoak, edo hemeretzigarren mendekoak, eta, edo adibidez, Islandiako, bueno, ba, glaziarrak. Orduan, bueno, ba, pentsatu izotz garai txikiaren gainera amaiera hori koinziditzen duela industrializazioaren hasierarekin, ez? Edo adibidez, ba, Uppsala glaziarran ere, ba, izugarrizko aldaketak eman dira, eta hor, naturalki izotz garai txikia amaitu egin zen eta glaziarrak hasi ziren atzeraka, eta gero ikusten duguna azkenengo hamarkadetan, ba, izotzaren urtze hori da atzerakada hori, handitu egin dela abiaduran, eta hori ikusten dugu gehien bat 1970, 1980 urtetik hona. Bale? Eta orain ja, ikusita azkenengo glaziazioa, ja sartzen garela interglaziarrean, interglaziarraren barruan hor ere oszilazioak ematen direla, ze gertatzen da hogeigarren mendearen erdialdetik hona? Ba, ja, 1950 urtetik hona deitzen da azelerazio handia, edo sartzen da ere antropozenoaren kontzeptua, eta hor ja sartzen gara, ba, pixkat antropikoki amplifikatuta, dagoen, klima aldaketa horretan. Eta hori da pixkat kontestu horretan orain guk zer eragiten ari dugu, ez? Edo zer nola eragiten ari dugu, ba, bueno, kasu honetan gehien bat glaziarretan, ez? Ez dugu. Bai, bueno, ez, eta komentatzearren, azkenean pixkat Ibaik esan dabanan harira, nolabait gaur egun, behaketea bidez, neurtzen ditugun temperaturetatik, ba, ikusten dela halako desakople bat naturalki, eman beharko litzaken temperaturaren artean eta ikusten duguna horrekin, ez? Adibidez, 20. mende hasieran ikusten dugu, naturalki lotura zuzena dagoela gertatzen danakin, ez? Hau da, sumendi baten erupzio batek eragin zuzena daukala kliman. Aldiz, 60. hamarkadatik aurrera eta batez ere 80. hamarkadatik aurrera, ez, bizkortze handia bezala ezaguna dan horrekin, jada ikusten da negutegi efektuko gasen eraginez ari gerala sortzen halako igoera hori, ez? Gaur egun behatzen dugun igoera hori. Horrek lotura zuzena dauka glaziarretan. Azken 20 urteetan egin dan mendiko glaziarren neurketa garrantzitsu bat publikatu berri da aurten Nature aldizkarian, eta nahi dut zuek fijatzea, hemengo zirkulu hontan, eta ikusten duzue nola barrak, 2000tik 2020ra handitzen dijoazen. Horrek esan nahi duena da, glaziarrak gero eta azkarrago ari diala mehetzen. Ez atzera egiten, mehetzen Hau da, masa galtzen. Eta masa galtze horrek gero eragingo du glaziarren atzera egitea. Ze nolabait masa galtzea da zuzenean, klimarekin lotuta dagoen, indikatzaile bat, eta aldiz atzera egitea izango da amplifikatutako irudi bat edo seinale bat, ez? Hori ikusi dezakegu adibidez gaur egun, Patagonian. Patagonian daude hego hemisferioko glaziarrik handienak, izotz eremu handietan, ipar eta hego izotz eremuetan, baita Cordillera Darwin izeneko mendikate batean, eta gaur egun daukate masa balantze negatiboena inguru honetan. Ikusten baduzue gorriz, Patagonia ezkerrean, beheraino jaisten dana, baina itsas mailaren igoeran, erlatiboki pisu gutxiago dute, izotz masa gutxiago dagoelako Patagonian, esaterako Alaskan edo beste eremu batzutan baino, ez? Hemen ezaugarri nagusi bat da, glaziarrek ez dutela bakarrik masa galtzen urtu egiten delako, baizik izotza ere galtzen dutelako zuzenean itsasora edo lakuetara, hau da, mekanikoki galera, jakin badagolako, adibidez Pirinioetan ez dugu holakorik aurkituko edota Himalaian ere ez, ez? Kasu nahiko esanguratsua daude, urte oso gutxitan, 30 urtetan, 12 kilometro, 15 kilometroko izotze atzera egiteak. Claro, hemen ere ezin dugu klima aldaketa bakarrik sartu, zeren badaude beste eragin batzuk, beste atzera elikadura batzuk, bizkortzen dutenak, aldaketa hau, ez? Baina, pixkat ikusteko inguru oso dinamiko eta aldakor batean, ari gerala, hor egongo litzateke 1985eko irudi hori, eta gutxi gora behera, 2016tik aurrera non egongo litzakeen glaziar hau, ez? Beste glaziar ezagun bat, eta hau nik nire masterrean ikasitako glaziarra izan zan, Marinelli glaziarra adibidez, ez? 1913an, Alberto D'Agostini izeneko esploratzaile bat izan zan bertan, da argazki batek erakusten du halako morrena batean zegoela glaziarra. Ondoren, 1945ean egin zan argazki aereo honek, ikusten duzue pixka glaziarra hasi zela atzera egiten, da ikusten dala nolabait, alboan dauzkan arrasto horietatik, mehetzen dagoela glaziarra, ez? Baina satelite irudiak hartuta, 80. hamarkadatik aurrera ikusten da glaziar honek bat-bateko atzera egitea daukala, eta batez ere 90. hamarkadatik aurrera, izugarrizko atzera egitea egin zuela, gaur egun, 2011ko lerro hortan dagoen arte, ez? 15 kilometroko atzera egite bat izan zan, esaterako. Eta hau dago, Hornos lurmuturretik gertu. Hortaz, ja, Antartikarekin lotura ere izan dezakeen, nolabait inguru batean. Pixkat, magnitudea ikusteko, hor dauzkazue Madrileko, lau dorre ezagunak, 250 metro ingurukoak, eta hor daukazue nolabait glaziarrak utzitako aztarnak, eta aztarna hauek izango liake izotzaro txikikoak, hau da, ari gea esaten, orain dela 100 urte glaziarrak maila hori hartzen zula. 400 bat metro goraka, baina eske fiordoak badauzka 200 metro berantz, sakonera 200 metrotakoa da, hortaz, pentsatu ze volumen, izotz galera volumenetaz, ari geran hitz egiten Patagonian, ez? Irudi konparaketa batek askotan oso erraz erakusten du, dena, ez? Hor ikusten duzu, ez da angulu berdina, baina asteriskoak erabilita ze gertatu zan eta ze ari dan gertatzen. Gero batek esango du, baina adibidez ekologikoki ere bada aukera bat, hor ari da zer zer gertatzen, ari da berpizten bizitza, ez? Eta hori ere kontuan izateko ingurune bada, ze azkenean, ikerketak egiteko ere azalera berriak, ari dialako agertzen. Eta pixka bat ja gurera ekarrita eta Pirinioetara ekarrita, eta honekin ja amaitzen joateko, hitz egingo dizuegu guk benetan hobetoen ezagutzen ditugun glaziarren inguruan. Pirinioetako glaziarrak ezagutzen dituzue? Bai, batzuk bai, ez? Gainera seguraski ikusi duzue mendizaleak baldin bazarete, zelako aldaketa izan duten, azkenengo hamarkadetan, ez? Orduan, gu, talde moduan eta hemen sartzen ditugu ere, beste unibertsitatetako kideak, Bueno, ba, Pirinioetan ibili izan gara azkenengo hamarkadan bertako glaziarrak ikertzen, ezagutzen eta gehien bat beraien, dinamika, ba, nola funtzionatzen duen, ba, pixkat zehazki neurtzen eta kuantifikatzen, ez? Ez, batzutan argazkiekin, bueno, ba, interesgarria da ikustea, baina guk ere, ba, kuantifikatu nahi dugu munduko beste glaziarrek txikiekin eta beste glaziarrekin, ba, konparatzeko, ez? Eta gainera pentsatu Europa mailan hauek direla, ba, mendikate moduan, ba, glaziar txiki gehien daukan hegoalderuntz dagoen, ba, pixkat mendikatea, ez? Ja, pentsatu geratzen dira txiki batzuk Grezian edo, Hungarian edo Italian, baina, oso hegoaldean dauden glaziarrak dira, eta, bueno, ba, Europako mediterranear inguru honetan, ba, klimarekin, lotuta, ba, oso geoindikatzaile edo esan dezakegu ere zentinela klimatiko onak direla, ez? Ezagutzeko, ba, bueno, ba, gure inguruan, ze gertatzen ari den, ez? Orduan, ba, bueno, ba, landa lan asko egin dugu edo egiten dugu, eta batzutan, ba, bueno, ba, baldintza ezberdinetan, baina beti, ba, interesgarria da, ez? Bueno, ba, gure eremu, glaziar hauetan, ba, landa lana egitea, ez? Orokorrean, ba, fijatzen baldin bazarete, bederatzi, bueno, ba, mazizo ezberdinetan, kokatzen dira glaziar txiki ezberdin hauek, seguraski, bueno, esanguratsuenak, ba, Neto edo Monte Perdido, Maladeta ezagutzen dituzue, baina badaude ere beste glaziar asko txikiagoak, eta gaur egun zenbatzen ditugu 21 glaziar, aktibo, Pirinioetan. Hau da, oraindik ere bere metatze edo, akumulazio eremua daukate, izotza, bueno, ba, sortu egiten da, eta urtze eremu bat ere badaukate, eta gainera, ba, bi eremu horien artean, ba, fluxu bat edo dinamika bat ematen da, eta izotzaren mugimendua ematen da, ez? Horregatik esaten dugu oraindik glaziarrak direla, ez? Degradatzen diren heinean, ba, batzuk ere izotz edo eleroetan bihurtzen dira, eta ja esan dezakegu ez direla glaziarrak, ez? Horietako batzuk badaude gaur egun momentu honetan trantsizio hori egiten, baina oraindik ere gure azken inbentarioetan, 25, ba, glaziar, topatzen ditugu, ez? Adibidez, ba, Infiernoseko glaziarra edo Osuko, bueno, Osu glaziar Vignemale inguruan daukan plato esanguratsu hori, edo, Sel de la Vaque eta Boom, agian ez hain ezagunak diren glaziar hauek, topatzen ditugu, ez? Orduan, bueno, ba, esan bezala, ba, pentsatu, ba, izotz garai txikiaren amaieran, oraindik ere 52 glaziar geratzen zirela eta 2000 hektarea estaltzen zituztela, eta gero hori, ba, gutxituz joan da, baina, proportzionalki, fijatu, hemendik lehengo zatiaren lehengo urtetik hurrengora urte asko pasatzen direla. Interesgarriena da, eta gu pixka gure ondorioetan ikusten duguna, ba, gehien bat, 90 urtetik, hamarkadatik hona, osea, glaziarren gutxitzea eta galtzea areagotu egin dela, ez? Eta baita ere azaleran geroz eta azalera handiagoa, galdu egiten da urtero. Hemen fijatzen baldin bazarete, bueno, 2016an 19 ipini genuen eta gero orain 21 dira, baina gehien bat 2016an egindako ikerketan irudi satelitalen bidez egin genuen eta horietako txiki batzuk, ba, bueno, ba, zailtasunak izan genituen, satelitalki neurtzeko, eta orain ja dronen bitartez egiten, ditugu gehien bat eta bisualki, ba, sailkapen hauek, eta 21 glaziar aktibo, ba, geratu egiten dira, 230 hektarea, estaliz, bai. Bueno, fijatzen baldin bazarete, ba, hori, izotz garai txikiaren amaieretik, ba, izugarrizko paisai aldaketak, eman dira, eta ematen jarraitzen dira, ez, Pirinioetan, baina, bueno, ba, aldaketa handiak egon dira, adibidez, Maladetako, eremu horretan, eta adibidez hau da Maladeto mazizako eremu guzti hori, non ikusten dira izotz garai txikiko morrenak, eta gero, ba, gehien bat, orokorrean urdinez, 1995eko, ba, outline edo kontorno hori, eta gero ja hortik hona, eman diren, ba, azalera aldaketak, eta seguraski zuetako batzuek, ba, ikusi dituzue edo bizi izan dituzue ere, azalera edo eta bolumen aldaketa importante hauek, ez? Orduan zalantzak, bueno,. Alde batetik esan dugun moduan nahi dugu kuantifikatu zenbateko bolumen aldaketak, zenbateko azalera aldaketak eta zenbateko sakonera geratzen diren orokorrean Pirinioetan. Eta zeintzuk dira zalantza importanteenak glaziar txiki hauetan? Ze glaziar txiki hauek batzuetan izan daitezke geoindikatzaile onak edo indikatzaile zentinela klimatiko onak esan dugun moduan, baina baita ere ikusten da glaziar txiki hauek batzutan, pixkat, klima aldaketatik edo klimaren variabilitatetik, deskoplatu egiten direla. Ze gertatzen da? Ikusi egin da beste glaziar txiki batzu, txikiago batzuetan, txiki batzuetan, inguruko tokian tokiko faktore hauek, faktore batzuk, izugarrizko inportantzia daukatela glaziar hauetan. Adibidez, abalantxak edo haizearen eragina eta elurraren kokapena, eta ikusi egiten da, edo gure zalantza bat izan da, ea tokian tokiko faktore hauek eragina duten glaziar hauetan, eta ea geoindikatzaile, klimaren indikatzaile onak diren edo ez. Orduan hori izan da pixkat, gure zalantza batzuk. Ez da gero helburu moduan, esan dugun moduan, ikustea ea mugimendua duten, zenbat izotz daukaten edo zenbateko sakonera daukaten, eta baita ere, azalera eta volumen aldaketak, zenbatzea, ez? Horretarako nola egin dugu? Adibidez egiten dugu masa balantze neurketak. Hori egiten da, da kontu korronte bat bezala. Da glaziarrean, neurtzea zenbat elur pilatzen den neguan eta zenbat izotz urtzen den udan, ez? Orduan hori egiten da, metodo tradizionala da, estaka batzuk ipintzea glaziarrean, eta orduan zenbatu edo neurtu ditzazkezu, zenbateko akumulazioa eman den eta zenbateko urtzea eman den, ez? Eta horrekin ateratzen zaizu masa balantzea, bale? Zenbat volumen, eta orokorrean glaziar hauetan masa balantze negatiboa esaten dugu, ez? Azkenean klimatikoki, desekilibrio batean daudelako, temperaturak altuak direlako eta lur prezipitazioak, txikiak direlako, ez? Eta fijatzen baldin bazarete, hemen ikusten duzue zenbateko akumulazioa eman den eta zenbateko urtzea. Fijatzen baldin bazarete, izugarrizko desfasea dago, ez? Fijatzen baldin bazarete glaziarraren goiko partean, hau da udaren amaiera, eta urte horretan eman den akumulazio, elurraren akumulazioa oso txikia da. Ikusten duzue? Hau neguan egongo litzateke elurrez estalita, baina udararen amaieran bakarrik geratzen zaio elur pixka bat goiko partean. Horrek esan nahi du ia-ia ez dela izotzik eratuko. Bale, horregatik esan dezakegu, desekilibrioan dagoela eta gu neurtzen duguna da masa balantze negatibo importante hori, ez? Baita ere egiten ditugu abiadura neurketak, bai manualki G P S-arekin eta baita ere, beste gailu batzuk erabiliz, eta azkenean neurtu nahi dugu gehien bat glaziar txikietan ea oraindik ere mugitzen diren edo ez, ez? Eta baita ere esan dugun moduan, adibidez erabiltzen ditugu G P R-ak edo penetrazio radarrak neurtzeko zenbateko sakonera geratzen zaien. Horrekin kalkulatu dezakegu zenbateko edo zenbat iraungo duten glaziar hauek hurrengo hamarkadetan, ez? Orokorrean sakonera txikiak dituzte. Neurtu izan ditugu, adibidez, Osuko glaziarrean, 50 metro, edo Monte Perdido glaziarrean, hortik ere 40-50 metro, baina ez gehiago, eta pentsatu glaziar txikiago asko, sakonera txikiagoak dituztela. Hau da adibidez Osuko glaziarraren plato hori, ez? Edo zuek egindako, ez, pasan urteko Anetoko glaziarraren neurketa. Bai, ikusten duzuen bezala ere askotan radargramak eta ulertzea ez da errezi esaten, Baina, azkenean da, radar bat, inpultso elektromagnetiko bat botatzen du, eta nolabait izotza eta arrokaren arteko erantzun ezberdin hortan jasotzen den erantzunak, ematen digu nolabait, ze sakonera dagon jakiteko ahalmena, ez? Gaur egun egin da 5 glaziarretan, Ibaik esan duen bezala bai Osun, Monte Perdidon, Aneton, La Paulen eta Maladetan. Aurten Infiernoseko glaziarrean ere osatuko dugu, eta pixka eta nahi duguna da ikusi nola badakigun zenbat lodiera ari dian galtzen, eta hori oraintxe hitz egingo dugu, pixkat zenbat gelditzen zaien eta zenbat falta zaien, ez? Azalera eta bolumen aldaketa jakiteko, ba, elementuetako bat izaten da laser eskanerra. Laser eskanerra hau Monteperdidon egin da 2011garren urtetik urtero, bai udan zein neguan, eta horren arabera ikusten da nolabait, laser izpi bakoitzak ze distantzia daukan, ikusi nahi dugun objektu hortatik, ez? Nolabait puntu hodei bat sortuko balitz bezala. Eta konparaketa hortan ikusiko dugu glaziar horrek zela aldatu dan. Azkenean da modelo digitalak sortzea eta modelo digital horien arteko alderaketak ikustea. Monteperdidon adibidez, 2011 eta 2020 artean badakigu gutxi gora behera 7 metroko mehetzea izan duela glaziarrak. Eta hau izango litzake pixkat Pirinioetako glaziarren bataz bestekoa nahiko ondo adierazten duen, glaziar bat. Zeren badia beste glaziar batzuk gehiago aldatu dianak, gehiago mehetu dianak, eta beste txikiago batzuk, igual tokian tokiko faktore horiekin lotura gehiago dutulako, gutxiago galdu dutenak, ez? Kasu hontan, dena mehetzea denez, ikusten duzuen bezala, masa balantzea guztiz negatiboa izango litzake, hemen ia apenas dago pilaketarik, eta dena da urtzen eremua, eta oreka lerroa nolabait, glaziar horren orekan egoteko, altuerako lerro hori, egongo litzake ja, gailurretik gertu, ez? Eta gailurrean, ezin da ia glaziarrik egon. Hortaz, hori da pixkat Pirinioetan ikusten ari geana, ez? Azken urtean edo azken bi urteetan, droneak izan dira pixkat, klik hori edo aldaketa hori sortu diguten elementu nahiko esanguratsuak, ez? Behingoagatik kapaz izan gera mendikate osoko glaziarrak edo ia gehienak ikertzeko dron bidez, modu nahiko azkar eta arin batian. Askotan, toki, ikusten duzue, nahiko malkartsuetara ere igo behar izan gea holako ariketak egiteko, eta, erabili ditugu bai, pixkat dron komertzial nahiko merkeak, eta baita ere garestiagoak dian eta oso oso zehatza dian, dron handiagoak, ez? Kasu honetan, I P-ko, lagunekin. Honen inguruan, divulgazio lanetan ibili gera desente, publikazio zientifikoa ere ateratzear da, El Paisen egin zan, artikulu bat, esaterako berriki argitaratu da desnivel, oh, desnivel ez, barkatu, Pirinaica aldizkarian, gaztelerazko bertsio bat, eta irailean seguraski Elhuyar aldizkaria jasotzen baduzue, bertan ere irakurri ahal izango duzue, lan honen inguruko pixkat komunikazio, ulerta errezago bat, ez? Nola osatzen ditugu holako modeloak? Azkenean dira argazkiak, argazki irudi, fotografiak, bata bestean gainen sartzen dianak, eta argazki horiek gero altxatu daitezke eta erliebe modeloak sortu. Esaterako Aneto Malaetako, modelo hau. Azkenean da gaur egun dauzkagun modelo digitalak bezala, baina claro, internet bidez erabili ditzazkeguna, dauzkate metro erdi, metro bateko erresoluzioak. Dron bidez, jaitsi dezakegu erresoluzio hau 0,20, hau da, 20 zentimetro, 15 zentimetroko modeloetara. Hau da, ari gera zehaztasun oso oso handiarekin lanian, ez? Kasu hontan, Malaetako glaziarren kasuan, hartzen dugu 2011ko modelo bat, jada, Espainiako Institutu Geografikoa daukana, eta guk sortutako modelo horrekin, alderaketa egiten dugu. Hau da, mendi gailurrak eta nolabait geologikoki egonkorra dian inguru horiek ez dira aldatzen, baina dinamikoa dan ingurune hori, kasu hontan glaziarra da aldatzen dana, eta hori da irudiak erakusten duna, ez? Eta hortik, aterako dugu pixkat gure emaitzak ondorengoak izango dira, ez? Anetoko glaziarrean adibidez, ikusi da 15 hektarea galdu diala, 9 urtetan, 2011tik 2020ra, gaur egun 50 hektarea baino gutxiago dauzkala, eta gainera hor erdialdean dagoen puntu hortan, ia ia banatzear dagoen eremu bat daukagula, ez? Anetoko glaziarra seguraski behin banatuta ez da izango Pirinioetako handiena, baizik bi glaziar ezberdin izango dira, ez dute loturarik izango. Eta, lodiera, galerak, nahiko nabariak izan dira, gutxi gora behera 10 bat metro galdu ditu, hau da, Monteperdido baino gehiago eta bataz bestekotik gehiago. Eta puntu batzutan 20 metrorainoko galerak ere izan ditu. Aldiz, beste glaziar batzuk, esan dugun bezala, tokian tokiko faktore horiek eragin gehiago dute, ez? Izan elur jauziek elur gehiago ematen dietelako, esaterako La Pauleko glaziarrean pilaketa gehiago ikusten dugu behe eremuan, goi eremuan baino, eta hori normalean glaziarretan ez da horrela izaten, ez? Goi eremuan dauzkagu pilaketak eta behe eremuan galerak. Eta kasu hontan, izotza daukagu agerian goi eremuan, hor goian ikusten dan bezala, posetzeko malkar horietan, eta aldiz elurra bermatzen da behe eremuan. Eta hortaz, tokian tokiko Faktoreek ere eragin zuzena daukatela Pirinioetako glaziarretan. Eta pixkat Bai. Hori gero, gehiena interesgarria da ikustea, adibidez, Aneto, Maladeta, Ossoue, Monteperdidoko glaziarrak handiena, gainera gorago daudenak, orokorrean beraien erantzuna lauen artean nahiko antzerakoa da, eta gainera antzera, bai bolumen aldaketetan eta baita ere azalera aldaketetan, eta badira ere, adibidez, Alpeetakoekin konparatuz antzerakoak dira, ez? Horrek esan nahi du, edo ikusten dugu, lau glaziar horiek adibidez daudela klimarekin, edo klimarekin lotura handia daukate, eta incluso aldaketa urteko aldaketekin, ez? Orduan, tendentzia klimatikoarekin batera doaz. Aldiz, glaziar txikiago hauek, incluso kota, beragoko kota batean daude, baina fijatzen baldin bazarete, badaukate izugarrizko influentzia hori, ez? Abalantxak, haizea, arroka, estaldurak, eta orduan, adibidez, epe motzean, 5 urteetan edo incluso 10 urteetan, adibidez ikusten da Pauleko glaziarra nahiz eta, fijatu zelako egoeran dagoen, baina berez, adibidez, bera, azalera, ia ez, edo volumena ia ez da aldatu, berez. Nahiz eta orduan horrek esan nahi du, glaziar txikiago hauek berez, ez direla, edo, klimaren zentinela hain onak, ez? Orduan, hautatzeko edo jakiteko, edo hautatzeko orduan, badakigu, glaziar handiago hauek berez klimatikoki kontrolatuta daudelak, eta hauek topoklimatikoki, kontrolatuagoak, daudela, ez? Baina, bueno, hala ere, nik uste dut pixkat, ondorio bezala eta hemendik etxera eraman dezazuen, klima aldaketek hala jarraitzen badute eta hala dirudi klimatikoki kontrolatuta egon edo topoklimatikoki kontrolatuta egon, seguraski topoklimatikoki kontrolatuta dauden horiek zeo ze gehiago iraun dezakete horrela, ze azkenean klimarekiko lotura dutenak ere pasako dira momenturen baten topoklimagatik, kontrolatuta egotera, baina azkenean desagertze bidean dauden glaziarretaz ari geala, Pirinioetako glaziarren kasuan. Eta igual irudi konparaketa honek nahiko argi erakutsi dezake, hurrengo 2 hamarkada, 3 hamarkadetan, Pirinioetako paisaiak ere ze eraldaketa izan dezakeen, ez? Bai, hori da, hau da, bueno, ikasle batek egindako modelizazio bat da, baina pentsatu kasu honetan gure paisaian izango dituzten inpaktuak, ikertzeko, ez? Baina pentsatu, bueno, gure mendizaletasun esperientziak eta inkluso turismoan egon daitezkeen esperientziak, hor ere aldaketak egongo direlako, ze udaren erdian ez dugu izango, seguraski, glaziar paisai horren, presentzia, ez? Orduan, Animatu mendira animatu mendira jotera, benetan badelako, bueno, tendentzia klimatikoak horrela jarraitzen baldin badute, jakina, ze hau ez da, kristal bola bat, baina, bueno, hau horrela jarraitzen baldin badu, gu ere animatzen zaituztegu, glaziarrak ulertzera, gozatzera, eta hurbilen eta urrunago dauden, elementu geografiko hauek, ezagutzera. Eta besterik ez. Besterik Nik ez, uste ba. ja dexente hitz egin dugula. Justo berrogei, ia ordua. Beraz, ez dakit galderaren bat daukazuen, ez dakit denborarik dagoen, baina edo terminoren bat ez baldin bada argi geratu, edo, asko bota dugu, Osea que, normala da zerbait ez baldin baduzue ulertu, edo gero informazio gehiago nahi baldin baduzue idatzi nahi duzuenean. Bai, bota. Bai, erakutsi duzuen, azkeneko fotografia nahiko garbi zeon, baino, zenbaki bat emateko, adibidez, Vignemaleko, bueno, edo Ossuko glaziarra, edo Anetokoa edo Perdidokok, zenbateko bizi itxaropena daukiela esango zendueke. Hombre, Hala, zenbaki bat botatzeko. Bai. Kontutan izan, hori, adibidez, bakarrik sakonera geratzen zaie glaziar horiei gutxi gora behera 30, 50 edo 40 metro. Eta urtero galtzen dira, Ia metro bat. ia metro bat. Edo metro terdi eta metro baten arteko sakonera galtzen da urtero. Orduan, bakarrik gero ekuazioak egin daitezke eta neurtu oreka lerroa eta bat, baina bakarrik buruan pentsatzeko, egin kalkuloa. Urtero metro bat neurtzen baldin bada eta geratzen zaie 30 metro, pues, geratzen zaizkie glaziar handienei seguraski, 30 urte. Hau hori handienei, baina txikiagoak direna, nahiz eta topo klimatikoki kontrolatuta izan eta bar, baina asko segurazki heleroak edo nola da? Bai, bueno, bai. Mugimendu gari, izoztegi edo. Izoztegiak bihurtuko dira. Badaude ja izoztegiak, ez? Badaude glaziar batzuk ja adibidez Koronas, ja, hori ez da glaziar bat. Lehen zen glaziar bat, ja ez da glaziar bat, eta igual geratzen da izotz pixka bat. Eta trantsizio faseak horrela da, ez? Ba, Bai. bai, ez. Igual jartzea data zehatz bat ere ez da erreza, ze azkenean, glaziar izatetik, mugimendua izatetik, nolabait izotz mugimendu gabeko eta oso sakonera edo lodiera gutxi daukan izotz batetarako fase hori zaila da, baina bueno, gu badakigu gutxienez, tendentzia klimatikoa horrela jarraituta eta orain artekoa jakinda, bi hamarkadetan seguraski mendikatea glaziarrik gabe gelditu daitekeela. Horrela datu bat ematearren. Baina bueno, ikusiko da, eh? Hau azkenean jarraitzen dugu neurketak egiten, gero eta zehaztasun gehiago daukagu glaziar konkretu batzuekin, eta hortik dijoa kontua. Bale, kaixo. Bueno, ni justo, kontrako norantzan galdetu behar nizuen. Hitz egiten ari da, Groenlandia da urtutzen ari dala, eta Atlantikoko korrontean, ur, hotza isuritzen ari dala, eta geza. Horrek, esaten ari da, korronte hausteko aukera dagoela, nahiz eta probabilidade handia ez duen, edo, bueno, hor, estimazio diferente dauden. Ze puntutaino zuek, baloratzen duzue guzti horrek, eragin dezakela Europako kliman eta ia, izozte aro txiki bat ekarri dezaken hori gure kontinentera. Mila esker. Bueno, ez, a ber, azkenean bai ikusten duguna da, adibidez, esan duzun horrek, ez? Adibidez, Ipar Amerika gainean egon zan izotz kasko handiarek, izotz kontinental handiarek, urtzen hasi zanean eragin zuzena izan zuela, esaterako, Dryas txikia, o Dryas Dryas gaztea, Dryas, Younger Dryas, izena hartzen duen periodo hotz hortan, ez? Eta, claro, imaginatu behar dugu, izugarrizko izotz kontinental baten efektua izan zala, itsas korronte horietan. Gaur egun Groenlandiak oraindik nik uste dut daukan aportea ere ez dela bat-bateko urtze bat, baizik gauza konstante bat dala. Egia da korronte termohalino edo hori hortan, bat-bateko ur geza sartzeak, gazitasuna jaitsiko lukeela eta nolabait korronte ozeanikoetan eragin zuzena izan dezakela. Gu ez gera abilak ikerketa horietan, hau da, ez gabiltza mundu mailako, ez, klima aldaketa glaziar, ikerketa horietan sartzen, baina nik esango nuke gaur egun arte, eta adibidez azken 20 urteetan Natureren agertu den ikerketa honek erakusten du, tasa horietan gertatzen ari danaz hitz egiten dugula, hau da, mendiko glaziarrek zenbat urtzen dian eta ze eragin daukaten klima berotzen ari dalako. Horrek aukiko duen halako klik bat eta nolabait tendentzia, goraka dijoazen tendentzia hauetan moteltze bat, edota bat-bateko aldaketa bat sortzea, bueno, ni momentuz ikusten nahi naizenakin ez nago horren alde. Bai, berdin. Bueno, galdera oso ona da, vamos, ze iraganean ikusi egin da, baina Iñatek esan duen moduan, San Lorenzoko laku hau, apurtu egin zenean, ebentu hori oraindik ez da ikusten Groenlandiak heldu daitekeela hainbesteko ur geza botatzera bat-batean. Osea, botatzen ari duena asko da, baina bat-batean zinta termalin hori gelditzeko ez da ikusten, baina bueno. Eta gero gertatzen da ere, hori, Artikoko amplifikazio termiko hori, osea, Artikoko izotza, urtzen den heinean, hor ere temperaturak handitzen ari dira, eta ur gazia berez ere hor badago, izotz, artikoa urtzen den heinean. Orduan, bueno, oraingoz ez da ikusten, baina esan daiteke. Osea, hori lupa badago ipinita horretan ere, osea, que izan daiteke, bai. Bai, bota, bota. Nire kezka, bueno, honekin noski kezkatuta nago, baino, buelta eman planteamenduari. Glaziare hauek klimaren eragina jasaten dute, baino inguruko mikroklimare aldatzen dute. Bai. Eta orduan, glaziare edo ur izotz masa handien kasuan nahiko ezaguna da, ez dakit, glaziare txiki hauen kasuan hori aztertu duzuten, eta horrek ze ondorio biologiko esate baterako izan ditzaken, inguruko landaredian eta abar. Bai, ikuspuntu oso ona, Arturo, esaten dezuna, ze azkenean bai da halako frigorifiko txikitxo bat ezartzea bertan, ez? Pirinioetako glaziarren kasuan, egin dira ikerketa batzuk esaterako, zuk gehiago ezagutzen duzun gaietan, ez? Ba, nola glaziarretatik datozen urek eta horiek ekartzen dituzten osagaiek, ze, edo nutrienteek, ze eragin daukaten, beheko arroietan. Baina gaur egun adibidez, badaukagu begi bat jarrita landaretza suzesio hortan, ez? Aber, landaretza nola ari dan eraldatzen eta batez ere, gaur egun sortzen ari dian iboi berriek, zeren glaziarrak atzera egin ahala, ba, uzten dituzte kubeta batzuk, edota morrenek, itxitako halako bainera txiki batzuk, eta bertan ura pilatu daiteke, ez? Ba, esaterako, Lliterolako haranean, Aneton bertan gaur egun, Monte Perdido ondoan, Arrabaloko iboian eta horrela, eta hor ez dago ia ikerketarik. Eta hori bai da kontu bat, igual ikertzen hasi beharko ginakeena, ze gu glaziologo bezala beti gaude glaziarren gainean edo glaziarren ingurunean. Baina igual saiatu behar gerana ere da beste proxy batzuk erabiltzen, nolabait gu glaziarren gainean ikusten ditugun, neurketa horiek ere, ba, ikusteko jo, ba, horren eraginez hau ere ari da gertatzen. Eta igual ulermen transdisziplinar hori, ba, bai falta zaigu esaterako Pirinioetan. Igual beste ingurune batzutan egin da gehiago, Alpetan adibidez baina hemen Pirinioetan ba igual ez dugu hainbeste jorratu. Eta egia da momentua orain dala, ze hemendik hamarkada gutxitara ja ez da aukera hori egongo. Hortaz, bueno, bai, puntu ona. Bai, gero horrekin lotuta, bueno, klimarekin baino, baina paisaiarekin lotuta hitz egin dugu glaziarrik gabe, adibidez Pirinioetara begira, ez? Glaziarrik gabeko paisai bat izango dugula, baina da paisai aldaketa bat, adibidez orain sortzen ari direna asko dira laku berriak, ez? Edo iboi berriak, ez? Orain Pedrafitak atera du liburu bat ere, eta hor, bueno, badago, bueno, ba, ekosistema berriak sortzen ari dira, laku berriak, glaziar kubeta horietan adibidez, Suko plato horretan guk neurtu dugu beheko arroka, ama arrokaren forma, ba, kubeta bat daukala, eta segurazki, ba, hor ere agian, ba, beste iboi bat sortuko da, ez? Orduan horretan ere, ba, paisai eta ekosistema, transizio bat ematen ari da, eta horrekin batera, ba, fauna, flora, guztia, pisu, altitudinalak eta abar, ba, aldatzen ari dira Pirinioetan, bai. Bai, hor, bueno, badago, doktore gai bat badabil hortan, Bai. Landaretzaren kontuan, ba, nola lurzorua sortzen dan, eta lurzoru sortze hortan, ze vegetazio edo ze landaretza ari dan sortzen, horren inguruan sartu da, lanean, orain dela urte gutxi. Hortaz, ba, igual, hemendik gutxira jakingo duzu zeoze gehiago. Bueno, hementxe utziko dugu, lehenengo saio hau, eta atzo bezala, kafe hartzea joango gara, hor kanpoan, ezkerretara. Bueno, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko.